azkenean helburua lortu duzu, Maillot Laranja zurea da, garaipen handia zuretzat eta taldearen supongo, Maillot honetan defendatzen, eta azken unen arte, eta Tapizek gaur puntu bat gehiago lortu, eta gelduko zenun. Oso egun gogorra izan da, Tapiz oso zaila jarri dizkit gauzak, Lazkaumendi hasi baino lehen jauzi egin naiz, eta hor pentsatzen nuen lasterketa galduko nuela, baina izan dut sortea dela hoz aurretik izatea, eta lan izugarria egin dit, iesaldiko kide batzuk harrapatzeko eta behar nituen puntuak lortzeko. Nola kudeatu duzu lasterketa, helbururekin atera zara, Maillot Laranja helburua zen, baina Tapizak alde induenean, hori zarenean, nola lortu duzu buelta ematea? Idea zen jende asko bidaltzea aurretik, Finisher taldekide gutxirekin zegoelako kontrolatzeko, ondo egin dugu, baina Tapiz oso indartsu sentitu da, bakarrik joan da, iesalde harrapatu du, eta atxetik dela hot itxaron dit, jarri da dena ematen iesalde harrapatzeko, lortu dugu ieskide batzuk harrapatzea eta lan izugarria. Zorionak. Eskerrik asko.